The world is changing by leaps. Eskerrik asko, mundua aldatzen ari da eta ez dakigu etorkizunean zer gertatuko den. Hainbat ziurgabetasun ditugu eta horietaz hitz egiteko gurekin dugu Jorge Arevalo. Hezkuntza eta lanbide heziketako arduraduna denak, sailburua. It's a false industrial revolution. It's a fusion. Iraultza industrial faltsua da, mundu biologikoa, digitala, aldatzen ari da, aldatzen da egiten ari garena eta garena. Eta bizitzako eremu guztietan du inpaktua mundu osoan. Informazioaren teknologiek, adimen artifizialaren garapen gero eta azkarragoak, gizartea, bizimodua, orain definitzen ari gara. Oso azkar gertatzen ari da, eta bereziki kezkatzen nauena zera da, mundua ez dagoela bat ere prestatuta. Iraultza hau baliatzeko, eragile guztiek parte hartu behar dute, sektore pribatukoek, publikokoek, akademiak, eta laugarren industria iraultzarako foroak adierazi du, teknologia horiek erabiltzak eta aplikatzeak mesedea egingo diela pertsonei eta planetari. Eta Japoniatik, Estatu Batuetatik, Indiatik, Txinatik, elkartzen ari gara eragile guztiak teknologia horiek identifikatzeko, esparru politikak ezartzeko, eta bazkideekin hitz egin. Eta oso zaila izango da, hemen bizitzea ez badugu hori ongi uztartzen. Gizateria bera ere aldatu egingo da superradimen honekin, horren atarian gaude. Gaur egun eskura ditugun teknologiek betirako eraldatuko dute gure bizimodua. Eta eraldaketa handi honekin hainbat alderdi jorratu izango ditugu aldi berean. Teknologia berriak garatzen eta diseinatzen ari gara gizartaren balioak indartzeko. Eta gakoa da nola gidatu iraultza hau. Teknologia ilunekin hainbat arazo konpondu ditzakegun. Nire itxaropena da benetan eztabaida sakona izatea. Ikusteko ea nola lagunduko diogun gure munduari, egungo erronkazailenei erantzuteko ere. Jendea alduntzea nahi dugu, jendeari mesede egitea. Ezingo gara iraganera itzuli, hori biztan dago. Ongi etorri laugarren industria iraultzaren sarera. Posiblemente la mejor pregunta que nos... Ziurrenik, gaur egon gure buruari egin diezaiok egun galderarik onena, hauxe da, bideo ikusi eta gero. Nola erantzungo diegu, jada gaur egun bizitzen ari garen aldaketa horiei? Eta etorkizunean datuzen urteetan biziko ditugun horiei. Mundu aldatzen ari delako. Beste mundu bat izango dugu, errealitate berri bat. Eta errealitate horrek teknologiak uztartu egingo ditu. Eta mundu fisikoa, mundu teknologikoa eta mundu biologikoa uztartu egingo dira. Errealitate berri horretan bizituko gara. Azkeneko hizlariak esan duen bezala, ez gara iraganera itzuliko inoiz ez, eta horregatik aurrera begiratu behar dugu. Etorkizunerantz egin behar dugu aurrera. Jokin Bildarratz sailburuak esan bezala, hezkuntzaren etorkizunerantz erreparatu behar diogu. Iraganari lotzen bagatzaizkio, iragana zulo beltz bihurtzen delako xurgatu eta suntxitu egiten gaitu. Horregatik, etorkizunera begiratu behar dugu, eta hori egiten saiatzen ari gara. Eta horri buruz hitz egingo dugu, kongresu honetan zehar. Egia da, pandemia benetan izugarria bizi izan dugula, pertsona ugari, hildira, arazo ugari izan ditugu ekonomian, logistikan, arazo emozionalak ere izan ditugu pertsonok. Eta horrek guztiak behartu egin gaitu
Batez ere presakoa zen horretan lan egitera, ikuspegi defentsibo batetik. Egia da, ere berehalakotasunaren imperioa nagusitu dela dena izan behar da orain. Bigarren minutuan jakiten genuen Alemanian beste kutsatu bat zegoela. Berehala, denbora errekorrean izaten genuen guzti-guztiaren berri. Eta bizitza benetan azkar ari da aurrera egiten, badirudi derrigorrezkoa dena hain azkar garatzea. Dena izan behar da orain. Eta horregatik, badirudi dena aldi berean gertatzen ari dela leku guztietan. Eta hori ez da egia, baina itxura hori hartzen diogu. Eta ikusten ari gara, beste aldetik, laugarri industria iraultza honen abiadura handiari begiratuz, hausnartzeko denbora behar dugula. Denbora justua, ez dugu ere zertan gehiegi hausnartu behar edo behar dena baino gehiago. Baina denbora behar dugu hausnartzeko, nora joan nahi dugu, nola erantzungo diegu aurretik ditugun erronkei. Ez dira gutxi eta ez dira txikiak. Eta ikasi dugu, krisiak gain jarria ala, eta jakina 14 urte daramatzagula krisian Lehman Brothersek 2008an porrot egin zuenetik, eta azken arazo hauekin barne hartuta ere Errusiak Ukraina inbaditzen duela, ikusi dugu ziurgabetasunaren koefizientea kontuan izan behar dugula egiten dugun guztian. Ziurgabetasun koefiziente horrek gainera behartu egiten gaitu gehiago garatzera aurre hartzeko gaitasuna. Aurre hartzeko gaitasunak hiru elementu ditu oinarri, eta pertsonok horiek eduki beharko genituzke. Figatzen bazarete, jendeak esaten duen niri utzi pakean, nik oporretara joan nahi du, norbait konponduko du eta bestela horretarako daude politikaria, zerbaitetarako ordaintzen diegu eta. Horretan gaude, ez da, horretarako gaude, egia da. Eta gure erantzunkizuna onartzen dugu, baina gai izan behar gara jendeak ikusteko, ulertzeko eta ikasteko gertatzen ari den guztiarekin. Elkarrekin egin behar dugulako aurrera etorkizun komun hori garatu ahal izateko. Eta ongi egiten badugu, benetan oparoa izan daiteke. Eta gazki egiten badugu, ba, nahiago dut ez pentsatu nolakoa izango den. Baina horretan ari gara, behatzen, ikasten, ulertzen. Funtsezkoa da, hori ere, esango nukelako hasi dela unerik konplexuena. Eta zirraragarriena gizakiari dagokionez. Lan egiten ari garen mundu hau automatizatuta dago. Gero eta gehiago robotikari esker mundu kognitiboa da adimen artifiziala eta adimen kognitiboa ditugu. Berehalako sarbidea dugu datuetara. Munduko edozein herrialdetan egin daiteke hori gainera. Eta gainera dena denarekin konektatuta dago. Dena dago konektatuta. Eta hor, ikusten dugu, ba, ziurgabetasuna dugula. Eta pentsa ezina den horretara aurrera egiten ari garela. Ez baitakigu nolakoa izango den etorkizun hori, orain eraikitzen ari garen etorkizun hori. Pentsa ezina den zerbaitetara garamatza. Gizateriaren aro berri batera, gizakiaren modu berri batera, protagonista izateko modu berri batera. Eta pentsa zer nolako bilakera egiten ari den, pentsatzen dute entzun duzuela Internet of Things, Internet of Machines, Internet of the Everything ari buruz, baina orain ere zentzumenena ere lantzen ari dira. Gure zentzumen organoetatik kontrolatuko dugu gure ingurune osoa. Eta guk, nahiz eta oraindik ez garen horretara iritsi, 2030 baino lehen iritsiko bada ere, jada lanean ari gara hemen ikusten ari izareten bezala burmuinaren uinekin. Lanean ari gara ikusmenarekin. Es un profesor de formación profesional. Hor ikustezak ez duen lanbide ezeketako irakasle bat, adimenarekin dronak egan arazten ari dena pantailari begiratzen dio. Frekuentzia bat jasotzen du, kortex bisualera iristen zaio, eta buruan duen aparatuaren bitartez, transmititu egiten du. Frekuentzia hori, eta agindu domotiko bihurtzen da. Horrela dronak gora eta bera egiten du, argia piztutzen dira, telebista piztutzen da, edo nahi duguna gertatuko da. Beti ere programatuta badago. Planteamendu hori ikusten duzue, dena begiradarekin
eta burmuinu inen transmisioarekin egiten da. Jada ari gara lanean horretan. Eta 2030 baino lehenago zentzumenen internetaz hitz egin ahal izango dugu. Azken batean zer bilatzen dugu? Aurrerapen handiagoa gertatzea gure gizartean, hori da gure helburu nagusia, aurrera bidea, aurrerapena, ongizate bat lortzeko. Eta hori ez dago bermatuta, ez da eskubide bat. Egia da, ezin diogula uko egin, baina lan handia egin behar dugu. Eta ez du aurrera biderik, ez badugu guztiok aurrera egiten. Eta gainera, estrategia espezifiko bat behar du. Eta horrela, aurrea hartu ahal izango diogu, eraldaketari. 5.0 gizarterantz aurrera egiten ari gara. Egia da, Japonian deitu zioten horrela, eta definitu zuten nolakoa zen, eta esaten zutena zen hori gertatuko dela industria iraultza guztiz garatzen denean. Eta horretarako hiru funtsesko elementu daude. Batetik, gizarte eta ekonomia jasangarria eta inklusioa. Funtsezkoa dira, adimen aplikatua, eta jasangarritasunari dagokionez erronka handia dugu, epeluzekoa izango da, bai. Eta garapen jasangarriaren arazoetan aurrera egin beharko dugu. Eta pixkanaka eta epeluzean konponduko ditugu planetak dituen arazoak, eta epe ertain horretan sufritu egingo dugu. Eta lik eta gehien arindu behar ditugu efektu horiek irtenbide bat emateko gai garen arte. Eta badago bestalde alderdi inklusibo bat, gizarte batean gure iritziz behintzat kohesioa da garrantzitsuna. Guztiok eta aldela elkarrekin egin behar dugu aurrera. Badakigu aldaketak etengabe gertatuko direla, aurre hartu beharko diogula, eta egora azkar aldatuko dela, bigotasuna egongo dela, konplexutasuna. Ez dugulako ezagutzen, eta askotan intuizioaren poderioz egingo dugu aurrera. Ez dakigulako zehazki zer egongo den. Baina, jakin badakigu, sortu nahi dugula balio kate berri bat. Gizarte hobe bat edukitzeko, hobeto prestatutako gizarte bat edukitzeko. Eta iruditzen zait, helburu hori garrantzitsua dela. Eta etorkizuna ulertzeko modu berri bat behar dugu. Etorkizunari aurre hartzea ez da daukaguna hobetzea, ez da aurrera egitea, baizik eta argi edukitzea ere zer egin nahi dugun. Dituen arriskuekin argi eduki behar dugu nora goazen, baldin eta aurre hartu nahi badiogu. Eta hor, Euskadin, hiru eremutan lan egiten ari gara aldi berean. Hau da, azertzen ari gara zer behar duten pertsonek lana sortzeko, lehiakorrak izateko, eta sortzen ari diren inguruneetan lan egiten ari gara. Jada, egokitzen ari dira laugarren industria iraultza honetan. 18 sektoreetan lanean ari gara. Baina baita ere ezagutzen ez ditugun sektoreetan. Ez baitakigu nola gertatuko den, nolakoa izango den etorkizuna. Zertan ari gara? Aldaketaren big data deritzona lan egiten. Eta lanean ari gara, ere behatokiaren bitartez, sortu berri da, etorkizuneko ikaskuntzen institutoa eta etorkizuneko ikasketen institutoa barkatu. Eta haren bitartez jendea prestatu ahal izango da etorkizunera begira. Gainera, argi daukagu ere dena aldatzen denean bi gauza funtsesko daudela, bi gauza ezinbesteko. Batetik printzipio etikoak daude. Horiek funtsezkoa dira. Eta bestalde, badaukagu, ere etengabeko prestakuntza. Eta hor lanbide heziketa funtsezkoa da. Funtsezkoa da gure gizartaren garapenerako.
Azken batean, helburu nagusia baita giza garapen jasangarria. Pertsonak urte askoz bizi behar direlako eta prestagon behar direlako ustekabe handirik gabe bizi alizateko. Behintzat ustekabe horiek ez daitezela egon lotuta haien prestakuntzarekin eta lan egiteko gai izan daitezela jaso duten prestakuntzaren arabera. Bestelako lan bat etorriko da etorkizunean, errealitate askoz ere konplexuagoa dator, eta horretarako gune askoz ere intelektualagoa garatu behar izango dugu. Errobota asko egongo dira eta lan errepikakorrak ordezkatu ingo dituzte errobotek. Horregatik pertsonek haien prestakuntza gainditu behar dute eta planteamendu intelektualagoak egin beharko dituzte. Hori oso garrantzitsua da, automatizatu ezin daitekeen guztiak balio handia izango delako. Errepikakorra den hori desagertu egingo delako pertsonen lanari dagokionez. Eta hortaz, hor eragin behar dugu. Jakinda gainera pertsona prestatzen ari garela aldaketa disruptiboetarako. Gertatuko diren gauzak, ez direlako inoiz gertatu diren gauzak izango, gauza berriak izango dira, beraz, horretarako prestatu behar dugu jendea. Gainera, ezinbestekoa da, pertsonek ohitura hartzea robotekin lan egiteko, makina automatikoekin, automatismoekin, sistema adimendunekin azken batean. Eta planteamendu horretan bizkarrezur bat izango dugu lanbide heziketan, eta bada berrikuntza estrategikoaren. Berrikuntza espiral moduko bat da, ezin da gelditu, espiral bat da etengabe mugitzen ari dena. Eta berrikuntza horri esker eraldatu izango ditugu egoerak, errealitatea beharraren arabera. Eta horretarako berrikuntzan balio batzuk izango ditugu. Eta balio horik sakonekoak izango dire eta oso garrantzitsua eta horrez gain hiru elementu izango ditu oinarri. Dagoeneko sailburuak aipatu dituenak. Ezagutza, teknologia eta elkarlana. Hiru elementu hori funtsezkoa dira guretzat eta ezagutzatik hasiko naiz. Garrantzitsuena dela iruditzen zedalako une honetan, edo bintzak gehien kezkatzen gaituena. Informazioa, ikaskuntza eta komunikazioa hartzen ditu barne. Informazioa bere horretan ez da ezagutza. Informazioa, informazioa da. Eta informazioa ezagutza da aplikatzen denean. Hau da, nik informazio bat dut, eta informazio horrekin zerbait egingo dut. Zerbait egiten dudanean ezagutza bihurtzen da, eta aldi berean ikaskuntza ere bihurtzen da. Eta gero, gai izan behar gara komunikatzeko, gauza askok utxe egiten dute ez dugulako behar bezala komunikatzen. Beraz, informazioa, ikaskuntza eta komunikazioa. Horiek dira gure ikuspegitik hiru funtsezko elementu ezagutzaren alorrean. Eta gainera lotuta daude ere oinarrizkoak diren beste bi elementurekin, talentuarekin eta sormenarekin. Talentuari dagokionez, esango nuke egin ditugula osnarketarik onenak eta interesgarrienak lan taldearekin. Errendimendu handiko prestakuntza deritzona garatzen ari garelako eta gure helburua da ikustea nola lortu lanbide heziketa jasotzen ari diren pertsonek talentu berezi bat izatea. Talentu berezi bat, hobea, hobeto prestatuta egotea. Profesionala dira, baina profesional talentudunak. Nola lor dezakegu hori? Ba, horretarako bi kontzeptu daude. Prestakuntza eta ikaskuntza. Ez da gauza bera, prestakuntza on bat izatea eta jakiten egiteko ongi prestatuta egotea. Bi gauza ezberdin dira, ez da berdina egitea edo jakiten egitea. Noski prestakuntza jasotzen dugu, baina gero horrekin egin behar dugu. Eta hor sartzen da ikaskuntza, eta hor prestakuntza dualak bere zer esana du. Hau da, ikasten dut, garatzen naiz, eta badakit gauzak egiten, eta hori funtsezkoa da. Beraz, bada prestakuntza eta ikaskuntza, eta oso ongi uztartzen dira. Eta talentu hori, errendimendua handikoan, lantzen duguna, metodologia aktiboen bitartez, eta zehazki, erronketan oinarritako metodologia aktiboen bitartez, hemen ikasten dutenek erronka gainditzen dituzte ikaskuntza prozesuetan. Eta bost gaitasun garatzea behar dugu. Osagai kultural bat dago, hori barreratuta izan behar dute, jakin behar dute zer gertatzen ari den, non bizi diren. Hau da, pixka bat ezagutza orokor bat behar dute, baita ere behar dute gaitasun zientifiko bat, gauza zergatik gertatzen diren, zer ari den gertatzen,
Horrez gain, osgai teknologikoak ere eduki behar dituzte, gero eta teknologia gehiago erabiliko dituzterako, ikaskuntza eta lan prozesuetan. Beharrezkoa da ere munduko aldela munduko profesional onenekin prestatuta egotea eta gero balio batzuk arlo pertsonalean. Gizaki gisa balio batzuk emango dizketena horri esker egongo baitara makinen gainetik, ezta? Eta horrez gain gainera zerkako gaitasunekin ere lan egiten dugu. 25 ditugu, gaur 7 ekarri ditut ona eta irakurri ingo ditut azkar-azkar. Arazo konplexuak ebaztea, ziurgabetasunez betetako eszenarioetan plangintza egitea, ingurune robotizatutean integratzea, estresaren kudeaketa, ikaskuntza ardaztua, komunikazioa elkarlean oinarritutakoa eta malgutasun kognitiboa. Gehiago daude. Eta beharrezkoa da etorkizunera begira prest egoteko. Eta gainera bi elementu sartzen ditugu, batetik pentsamendua eta bestetik adimena. Hiru pentsamendu, pentsamendu kritikoa, pentsamendu eraikitzailea eta pentsamendu sortzailea. Funtsezkoa dira. Hiru pentsamendu motak esan dezak zerbait gaizki dagoela, baina proposatzen badu zer hobetu daitekeen, ba are hobetu. Eta gainera saiatuko naiz zerbait berritzailea proposatzen. Eta gainera adimenak ere lantzen ditugu, adimen emozionala, adimen sortzailea eta egikaritzeko adimena. Funtsezkoak dira adimenak albidetzen duelako funtzionatzea eraldaketa etengabe batean, horretan lan egitea. Eta horregatik da hain garrantzitsua adimena garatzea. Gure egunerokotasunean, gure jarduera askotan modu inkontzientean garatzen delako, modu automatikoan ia. Eta galdera azkar bat egingo dizuet, Parisen egon zarete? Berehala erantzun diozu zure buruari, ezta? Bai? Ala ez. Bai ez esan baduzu, gainera irudiren bat etorriko zitzaizuen, ba, ezakita fari oso goxo bat, zen ondoan, edo paseo oso atxegin bat, auzo latinoan. Berehala, ezta? Hori berehala etortzen zaigu. Eta ordenagailuz egiten badugu, osartu behar ditut egin dituen bidai guztiak, non egon naizen, eta galdetzen diot. Parisen egon naiz? Bai, non egon naizen gustora Parisen, ras, jartzen dizu dena. Gurea, bapatekoa izan da, bapatekoa. Eta zergatik esaten dut hau, ez dakigulako gure burmuinak ordenagailu batek bezala funtzionatzen ote duen, baina badakigu entrenatu dezakegula. Entrenatu daiteke, azkar funtzionatzeko, erabakiak azkar hartzeko eta oso efizientzia handiz gainera. Eta nola egin dezakegu hori? Ba, adibide praktiko bat emango dizuet. Edo zertarako balio dezake lanerako, kirolerako, tenisa aipatu dut adibide honetan, ez da? Eta ikusten dut bola bat jortitzera, doazela ikusten ari naiz, zer posizio hartzen ari den, nola kokatzen duen, eta ari naiz kalkulatzen nora iritsiko den, aginduak ematen giharrei erantzun dezaten, pentsatzen ari naiz nola emango dio den, nora bidaliko den, eta hori guztia milisegundo batean egiten dut. Segundo batean baino gutxiagoan. Eta hori, itzuli edozein jardueretara, edozein kiroletara, gauza, bera, horrela funtzionatzen dugu. Eta nola egiten dugu hori? Ba, ikasleen aurrera penari dago kionez, baditugu, berezkoa ditugun gaitasunak, ez ahaztu inoiz, pertsona guztiok, badugulako genialtasun ukitu bat. Eta horre bere izten gaitu, guzti guztiok. Eta indartu egin nahi ditugu potentzialtasun horiek, indartu ahulguneak ere. Eta beraz baditugu, berezkoa ditugun gaitasun horiek, proiektu bat, lanbide heziketan garatuko den adibidez zer izango diren, ba ikusteko, eta bestetik entrenamendua. Entrenamendu asko. Eta teknologia eta lankidetza ere aipatu ditugunez, ba lankidetza sarea ditugu. Zergatik lankidetza sareak? Ba guk ikastetxe guztietan horrela lan egiten dugu, erronketan oinarritutako ikaskuntzetan ere gainera elkarlaneko sareetan lan egiten dute, beti elkarlanean, partekatzen dugunean, lankidetzen aritzen garenean guztiok ikasten dugulako. Eta oso garrantzitsua da ezagutza hori transmititu egiten delako eta horri esker hobetu egiten delako gure ezagutza maila. Guztiok hobetu egiten dugu gure gaitasuna. Eta horregatik da inona pertsona talde bat elkarlanean edukitzea. Eta kontuan izan behar dugun multzu batek batu egiten duela, baina taldeak biderkatu egiten duguna. Hau da, bilatu behar duguna da efektu biderkatzaile hori, lankidetza estu hori. Eta ikus dezakegu, ba, errendimendu handiko guneetan, hau da, ikasgeletan, ea jartzen duzuen, bai, hortxe.
Nola lan egiten dute taldeetan? Ba, hemen ikusten dezakezue, erronka bat gainditu behar dutenean informazioa kaptatu behar dute. Zer informazio behar dut? Informazioa kaptatzen dute, bakarka, taldean, taldean ditan informazioa kaptatzen dute. Bigarren parteak analizatu egiten du informazioa. Taldean, eta hirugarrena da, ikusita daukadan informazioa, ikusita zer analizatu dudan, nik alternatibaren bat eskain dezaket, nolabaiteko desberdintasuna ekar dezaket, hobetzeko, laugarren urratsa prototipo bat egitea. Eta hor egikaritzen hasten dira, adimen egikaritzailea sartzen da tartean, zuzendu egite dute ondo ez dagoena, eta bosgarren urratxan proiektua garatu egiten dute. Ikusi dituzten espazio horiek, gainera, badaude antolatuta modu batean zeinetan aukera izango duten prototipo horiek garatzeko errendimendu handiko ikaskuntza prozesuak bultzatzeko. Etorkizuna hitz egin dut, aurrera pausoez hitz egin dut, baina garrantzitsua da ere jarrera. Badakigu gaitasun profesionalek oinarrizko sei elementu dituztela. Ezagutza, gaitasuna, jarrera eta gaitasuna, gai izatea. Jarrera funtsezkoa da. Eta beti ikusten dugu, eraldatu beharrean, gaudenean, ba, saiatzen zarela, ba, konbentzitzen, eta hor beti ikusten dugu, ba, noizbait esaten dutela, hau ezina egin, ezinezkoa da. Eta esaten dugu, ba, izu beharrezkoa da, ireki pixka bate zure ikuspegia, baina, bueno, hori esaten dute, ez? Ez baduzu ikuspegi zabal bat, parasutak bezala, ez du funtzionatuko, ez baduzu irekitzen. Beharra dain ez baduzu irekitzen. Eta hor, ba, batzuetan aitzaki ohiko bat izaten da, aizu bani horrelakoa naiz. Ezin dut aldatu, ez? Eta hori ezin zaigu gertatu ikasten ari diren ikasleekin. Zer dira horiek? Ba, dira suntxipen pasiboko arimak. Ez hori esaten dutenak. Eta horren aurka borrokatu behar dugu. Aurrera egiten jarraitu behar dugu. Eta gian denborarekin ba, konbentzituko ditugu, ez da? Eta ikusiko dute, eta hori garrantzitsua da. Garrantzitsua da, zergatik, aukerak aurkeitu behar direlako. Eta inteligentzia gainera aukera ematen digu aukerak sortzeko. Posibilitateak sortu behar ditugu etorkizun horretarako. Orain ari gara idazten biziko dugun etorkizun hori eta espero dut hemendik urte batzuetara, zuek eta guk, eta gazte guztiak, gure mende dauden guztiak orain ere, etorkizun horren idazketan parte hartzen egotea. Etorkizuna ez da gero idazten, orain idazten da. Aukerak sortu behar ditugu eta horretarako adimen sortzailea erabili behar dugu. Eso se trata de hacer. Baina 11 gauza egin behar ditugu, nahi badugu pertsonak prestatuta egotea horretarako. Ze pertsona bat ez da dena bakarrik, baita ere bere aukeren multzoa eta aukera guztiak ireki behar dizkiegu. Vivan con la mayor tranquilidad posible. Hemos hablado. Alik eta lasaien bizi daitezen, lankidetzaz, jakintza, teknologiaz hitz egin dugu eta teknologiaz hitz egiten badut digitalizazioaz, eraldaketa digitalaz, horretaz hitz egin behar du. Eta horregatik salto handi bat egin behar dugu. Lehenengo mentala, salto handi bat. Aldaketa disruptiboak ekarriko dizkigu eraldaketa digitalak eta horregatik gure buruak gure aurrera egin behar du, evoluzionatu egin behar du, aldaketa erradikala da. Gure kasuan aldaketa globala gainera. Digitalki ari gara eraldatzen Euskal Herriko sistema, hezkuntza sistema guztia. Eta sistema horren barruan lanbide heziketa hori baita nire arloa. Lanbide heziketa osoa sistema gisa zergatik? Ba, errealitate berri baterantz goazelako, hori badakigu eta prest egon behar dugu, eta funtsezkoa da. Nola egingo dugu? Ba, aurre hartzeko estrategia bat ezarrita. Berrikuntza elkar lagunduta, berrikuntza estrategikoan, adimen aplikatua bultzatuz, eta teknologiekin eta sistema adimendunekin lan eginda. Ikastetxe mota berri bat aurkeztuko izuet. Lanbide heziketako ikastetxe adimendunak desberdinak dira gure irakasleen prestakuntzak ere desberdina izan behar du. Beraiek dira lehentasuna baita ere ikasleak ere sistemak funtziona dezan irakasleek oso prestakuntza ona izan behar dute gure ikasleak ondo prestatzeko.
ikastetxe horiek ari dira dagoeneko eraldaketa digitala bultzatzen eta teknologia oso aurreratuekin lan egiten dute. Eta berrikuntza ari dira ezartzen hainbat espaziotan. Ezarri ditugu espazio digitalak, esan dugu. Hemos definido qué formación digital. Ze sistema adimendun egongo diren espazio hietan ikusi dugu, ze estrategia, ze prestakuntza digital behar duten gure irakasleek adituak izan daitezen nahi dugu. Horretaz gain, ziberseguritatean egiten dugu lan, baina baita ere ezarri ditugu prozesu digitalizagarriak lanbideziketan eta ze tresna digital erabiliko ditugun. Ikastetxe bakoitzean, zentro adimendunez ari gara, eta urtea aurrera egin ahala 70 izan atera iritsiko dira, orain 26 dira, datorren ikasturtean gehiago izango dira, urrengo bi urteetan 48, eta azkeneko helburua da 70 ikastetxe izatea. Hor, dagoeneko, eraldaketa digitaleko ekipamenduak prestatzen ari gara, ezartzen ari gara. Eta horratzean daude, azpiegitura digitalak ere bai, horien bitartez, eraldaketa ikastetxean bertan eman dadin. Eta elkarlanean aritu gaitezen. Bai lanbide heziketako zentroak, baita ere hezkuntzako beste ikastetxeak. Ere elkarrekin eraldaketa digitala aurrera eramateko. Teknologia aurreratuekin egiten dugu lan. Hor ikusten duzuena, lantegi adimenduna da, Bergaran dago. Makina guztiak konektatuta daude. Iristxiko da hor ikasle bat, irakasle bat, eta identifikatu egingo da. Kontrol numerikoa dute, oso makina aurreratuak dira, beste batzuk ere normalagoa dira, ikasteko erabiltzen ditugunak, eta hor pixkanaka digitalizazioa lantzen dute, dena dago digitalizatuta, badakigun hor dagoen zer makina, zer ari den egiten bakoitza, irakasleak bere tabletean edo mugikorrean ikusezakin onari den bakoitza, lantegian makina guztia daude hauek arruntak dira, bakoitzak bere pantailak ditu, denak digitalak. Gizan, kon makina senzillas, no? Ikas dezaten, nahiz eta makina simpleekin izan, zer den tailer adimendun bat. Hau, biltegi bat da, irakaslea sartu da, tresna bat hartzera dura, doa, bere burua identifikatu du, tresna hartuko du, edo tresnak hartuko ditu, fabrikazio mekanikoko tailerretan 2000 pieza baino gehiago ditugu, lantegian bertan erabiltzeko, zaila da ondo antolatuta izatea, irakasleak hartu du tresnak, kasu honetan irakaslea da, baina ikasle bat ere izan daiteke, hartu ditu bere piezak, berriz identifikatu da, eta une oro jakingo dugu pieza horiek non dauden eta nork dituen. Hau da, edo hau izango litzateke, edo hau da, biltegi adimendun bat. Eta lotuta dago lantegiarekin, tailerrarekin. Y trabajando con la nube y en almacén. Makinak digitalizatuta daudenean eta lainoan lan egiten dugunean zibersegurtasuna funtsezkoa da. Hau zibersegurtasuneko laborategi bat da. 40.144 ikusiko duzu. Zer da hori? Erasoa dira. Ordenagailu bat minutuko jasaten ari den erasoak. Minutu ero ikusten dugu nor ari zaigun erasotzen. Orain azalduko dut. Munduan 100 ordenagailu daude konektatuta, guk bakarra dugu, eta horiek ate bat irekita uzten badute, erasoa jasan ditzakete. Badakizu zenbat eraso ditugun 100 ordenagailutan egunean? 44 milioi baino gehiago. 100 ordenagailutan egunean mundu osoan. Nire lanbide heziketako zentroan, 1400 ordenagailu baino gehiago daude. Egin biderketa, zenbat, milioi, eraso jasotzen ditugu egunean. Horretaz gain, ziberreins ere lantzen dugu zer da hori, geure burua babesten ikastea. Eta hau fabrikazio aditiboa da. Hainbat materialekin lan egiten dugu, makina honek oksigenorik gabe lan egiten du, eta balio erantzi handiko materialekin lan egin dezake, adibidez titanioarekin. Edo robot batekin edo plasma makina batekin lan egiten ari gara. Fabrikazio aditibo metalikoa landu alizateko. Hemen, fabrikazio aditiboa dugu hainbat osagai duenua. Adibidez, osasuna. Hainbat ospitaleek organoak eskaintzen ditugu, hor pankreas bat ikusten duzu, horrek tumorea dauka. Ba, ospitaleekin ere lan egiten dugu,
eta pieza espezifikoak ere egiten dugu. Hor, pantailan, eskaner bat ikusten duzue, eskaneatzen ari gara pieza hori, gero hiru dimentsiotan fabrikatu ahal izateko eskaner horiekin piezak edo gorputzaren atalak eskaneatzen ditugu. Hau egia da, hau pertsona baten tumorea da, baina operatu aurretik eskanearrarekin bere saietzen impresio egin zen eta prestatu ahal izan zituzten titaniozko saietzak operazioaren aurretik. Horrela, operazio denbora murriztu genuen bi ordu baino gehiago. Hau da bideo impresioa, horri ere lantzen ari gara. Zer egiten dugu? Gizakien zelulekin ehunak sor ditzakegu, inprimitu ditzakegu, organoak ere inprimitu ditzakegu. Eta organo horiek gizakien zelulekin eginak daudenez, ba, organo hori jarri dakioke pertsonari eta ez du bere gorputzak ez du baztertuko. Gu azalarekin ari gara lan egiten, baita belarriekin ere. Hau da, prestakuntzari aplikatutako adimen artifiziala. Aurpegiaren mugimenduak ditugu, gorputzaren mugimenduak, horren bitartez jakin baitezakegu ikasleak adi dauden edo aspertuta edo deskonektatu egin duten. Hainbat aukerari gara aztertzen ikusteko hau gero ikasgelan aplikatzean merezi duen edo ez. Robot kolaboratiboekin ere lan egiten dugu, gero eta gauza harrigarriagoak egiten dituzte. Ta ikusten ari gara zelan egin ditzakegun hauekin, robotekin. Robot hauek jarraitu egiten zaituzte, zurekin hitz egiten dute eta agian zaindu ahalko dituzte adineko pertsonak, bakarrik dauden pertsonak, agian horrek ere lagunduko digu eta hori ari gara ikertzen oraintxe bertan. Badira teknologia immertsiboak ere. Eta ikasleekin lan egiten dugu 5.0 industria, baina primeran ahokatzen dena edo primeran funtzionatzen duena mendetasun egoeran dauden pertsonekin. Beste ingurune batean lan egiten dugu, batzuek metabertso deitzen diote. Hauek gure ikasleak dira eta hori aerosorgailu bada. Aerosorgailuaren barruan daude eta berantze begiratzen dutenean ikusten dute 50 metroko erorketa bat dagoela. Beraz, entrenatzen ari dira, geolokalizatuta daude eta ingurunean ikusten dute beren burua. Hemen ikusten ari dira nola desmuntatzen den kotxea. Kotxea desmuntatzen ari dira, elkar ikusten dute eta ikusten dute gela batean daudela. Hortxe daude beraien abatarrak. Ikusten dute autoa, muntatzen dute, desmuntatzen dute eta elkarrera egiten dute, interaktuatzen dute. Horretaz gain, beste ibilgailu mota batekin ere lan egin dezakegu, hau aratuago dago, baina aukera du adibidez ateak entzeko edo koloreak aldatzeko, baina kirofanoetan ere egin dezakegu lan. Horrela, kirofanora joan baino lehen, ikasleak ensaiatzen ari dira, materiala mugitzen, kirofano batean lasaitasunez mugitzen. Beraz, errealitate immertsibo horrek asko aurreratzen digu digitalizazioan nola izango diren gauzak. Hauek ehuneko ehun digitala diren ikasketa espazioak dira. Hemen ikasleek taldeka hilero lau mai daude, lau pertsona daude, 5 mai gelako, eta taldeak bere mailean lan egingo du eta hor mailean egiten ari dena pareta batera edo beste mai batera eramango dute, baina baita beste ikastetxe batera ere eta paretean lan egiten aritu gaitezke beste ikastetxe batzuekin. Hau aurrerapen izugarria da ikaskuntzan, ze ikasi behar dute lanbide heziketako ikasleek 100% eremu digitalean manejatzen edo ibiltzen ikasi behar du. Lantaldea egiten ari dira mai batean, 5 maietan, 5 ikastetxe desberdinetan, eta denak guztiak ari dira erronka bera gainditu nahian. Espazio hori 3 edo 4 horma digital izan daitezke, normalean 4 izaten dira, eta horrela testu inguru erabat desberdinean landuko dugu gaia. Horri esker,
Beste herrialde batzuetako ikasgela batekin konektatu ahalko gara. Nik egin dezaket mugimendu hau eta mai bat agerrarazi Sydneyn. Beraz, hau da guretzat etorkizunera begira indartzen ari garen planteamendua. 48 ikastetxe hariko dira horrelako 70 espazio izaten eta bestalde 45 espazio egongo dira teknologia inmertsibotatokoak. Mundu desberdin batean bizi gara, argi eta garbi. Baina horrek ez gaitu beldurtu behar, ezin dugu atzera begiratu, ezin dugu iraganera itzuli, aurrera egin behar dugu. Sailburuak 11 aldiz errepikatu du. Edo esan dit neri, aurrera Jorge, aurrera, beti aurrera, eta horretan ari gara, beti aurrera. Baina aurrerantz joaten garenean ulertu behar dugu, bizi ere egin behar dugula. Ze presaka bizitzea ez da bizitzea, da bizirautea. Eta bai, aurre hartu behar da, hori argi dago, baina bizitza bizi egin behar da. Bizitza oso garrantzitsua da guztiontzat. Eta erabaki bat hartu behar dugunean ez ditugu gure beldurrak hartu behar. Kontuan horrek frenatu egingo gaitu. Zertan oinarritu behar gara itxaropenean. Itxaropenetan oinarritu behar gara, hainbat itxaropenetan erabaki bat hartzeko, baino ez nahastu. Esperantza optimismoarekin. Optimismoa baikortasuna da, konfiantza izatea, bat dena ondo joango dela. Baina itxaropenari dagokionez, itxaropenak esango digu, egiten ari garenak zentzua baduela. Emaitza gora bera. Baina milaka irakasleren lanari esker, Lanbide Heziketako Euskadiko milaka irakasleri esker, eta ikasetxeketako zuzendariei esker, lortu dugu emaitzak onak izatea. Zeguk egiaztatzen ari gara, egiten ari garenak zentzua duela. Eta horrela lan egiten jarraitzen dugun bitartean, eta zuen babesa jasotzen jarraitzen dugun bitartean, uste dut bide honetik joango garela eta lortuko dugula etorkizunari erantzunak ematea. Ze egia da, egunen batean, joan egin beharko garela, baino beste egunetan ez. Beraz, gauza asko dugu egiteko. Bizitzen, baina gauza asko dugu egiteko. Inoiz ez da berandu. Beti dugu aukera bat denetarako. Beti dugu aukera bat. Eta pasioz egiten ditugunean, gauzak emozioz, konpromisoa dugunean, Lanbide Heziketarekin, Heziketarekin, milaka pertsona ditugu esperantza gut, konfiantza gutan, gugan jarrita aurrera egiteko, hobeto bizitzeko, hobeto lan egiteko, konfiantza gugan jartzen duten familiek, ez? Beren seme alabei etorkizun oparoa emateko, badakigu gelan gaudenean ez garela ari bakarrik heziketa ematen, ematen ari gara garena. Eta gero irakatsi egiten diogu, nola ez? Eta ikasi egiten dute. Eta emozio alderdi hori, pasio hori, hain garrantzitsua dena, hori da, garrantzitsuena, hori da bihotza. Guk Lanbide Heziketan Euskadin bihotzarekin egiten dugu lan. Ze teknologiak aurrera joan araziko digu eta nabarmendu arazi. Baina bihotza lanari jartzen diogun bihotz horrek gorago igoko gaitu. Eskerrik asko denoi. Besarkada handi bat. Muchas gracias, les deseo lo mejor. Bizi, benetan merezi du eta bizi.